Ta suba saltatzeko orain da aukera. Jendiak egin digu ona bai harrera. Joan biharko dugu guk beste aldera. Aizkena bota zagun, agur bat tarteko. Hola utzi dezagon saioa kompleto. Urrengo urtian gehiago dago egiteko. Seguru ingo deula gaurkoa hobeto. Gaztek hendiak ondo badagin unasi bigarren txanda. Bai ikusten da hauek behintzat ez dirala alperrik gazten. Oso ondo da txitelako bai ere lekua hauzitzen. Da hastiak dago, ez da izango txikia. Eta ongilea geldituko da, badatzaineko lergilea. Baita bukatu dugu hain orain, ikutu aurreko plazan. Guztillo batera gaude eta gora dezagun.